Ik Asiren eskutik, Hasi ez ziren non edonon bideo podcasta. Hasiera eta heziketa gaiak izpide gurasoentzat. Kaixo guztioi eta ongi etorri non edonon bideo podcastaren saio berri honetara. Gaur pantailak izango ditugu izpide eta horretarako gurekin dugu Amaia Arroyo Sagasta, Mondragon Unibertsitateko UESI fakultateko irakaslea. Kaixo Amaia, zer moduz? Kaixo, egunon, eskerrik asko gonbiteagatik. Zuri, gurekin izateagatik. Tira, berehala helduko diogu gure solasaldiari, zeren azkenean pantailak denon ahotan dabiltza azken aldian, zer esan ugari ematen ari dira, eta izango dugu zerritzegina, ezta? Aurretik ditugu minututxo hauetan, eta horren aurretik Sustraiko Lina bertsolariak egin dizun galdera bat entzungo dugu. Kaixo Amaia, pantaila zinguratuta bizi dela bistan da, eta antza ezin diegu ihes egin. Baina non edo non entzun dut, erabilera egokian egon daitekela gakoa. Zein izan daiteke erabilera egoki hori? Galdera zaila, edo behintzat erantzuna konplexua da, ez? Ez dagoelako, kontestuaren arabera desberdina izan daitekelako. Baina finean nik esango nuke erabilera egokia dela plus gehiago dituena minusetik baino, hau da, ekarpena egiten diguna, ezta? Orduan oreka, hor bilatu behar duguna da, pixkat oreka, plus gehiago izatea minus baino. Eta hori kontutan hartuta, zein izango litzake erabilera desegokia? Erabilera desegokia da minus gehiago dituena, ez? Ekarpen edo plus horiek baino. Eta adibide bat jartzeagatik, pixkat hobeto ulertzeko, izango litzake oin adibidez, komunikatzeko erabiltzen baditugu teknologiak, komunikazio horren ekarpena egiten digu, baina adibidez baldentzen gaitu beste pertsona batzuen gandik, edo beste jarduera batzuk egiteko denbora kentzen digu, ez? Horra arituko ginateke, erabilera desegoki baten. Orduan, erabilera egoki izan litzake, hori apur bat komunikatzeko, ikasteko, jolasteko, entretenitzeko aukera ematen diguna, baina ez diguna, ez? Pixkat minus horiek hainbeste mai gaineratzen. Beraz, alderdi bat baino gehiago hartu behar dira kontutan, ez? Erabilera egokia edo desegokia den baloratzeko. Jarriko zenuke adibideren bat bietatik, erabilera egokia zein izan liteken eta desegokia zein izan liteken? Bai, nik uste dut interesgarria dela horretarako testuinguru desberdinak desberdintzea, ezta? Hezkuntzaz ari garenean, gainera testuinguru honetan ez, hezkuntza daukago hezkuntza formala, ez? Ikastetxetan, eskoletan egiten dena, hezkuntza ez formala, ikastetxetan egon daitekena edo gaztetxokoetan edo lakoetan, eta gero ere, erabilera, edo hezkuntza informala, ez? Eta ari garenean erabilera desegokiaz, batez ere, informaletik ari gara. Adibidez, sare sozialak orain gaude danok oso kezkatuta gaiarekin, eta dirudi, goazela, ez, apur bat mugatzen. Hor, klaro, sare sozialen kontuan inolako kontroli gabe eta bidelaguntzari gabe ari direnean, denpora asko, ez, beraien logika ilun horietan murgilduta, hor erabilera desegoki bat dago. Neurri handi baten ez dagoelako supervisio edo bidelaguntzarik, bai? Aliz, erabilera egokia izan daiteke, familian egiten dugun bideojokoen erabilera adibidez. Oso ondo pasatzen dugu, guk ere bai, alduok eta aurrek eta gaztek ere bai, eta ordan badaukagu familian testuinguru bat teknologia hor dagoena, baina ez da baldintzatzailea bakardadean aritzeko edo minus horiek mai gaineratzeko. Ez formalean, egoten dira horrelako robotikako hezkuntzaz formaleko ikastaroak eta horrela, ez? Edo sormena lantzen dituztenak ere bai. Sormenaren lanketan, teknologia izan diteke beste input edo tresna bat. Ez zentrala, ez da, helburua ez da nolabait teknologia, baina laguntzen digu sormen hori garatzen edo beste testuinguru, ikasteko testuinguru batzuk sortzen. Eta alderdi formalean, pixkat orain ere badagoena ez, eztabaidan, izango litzake kompetentzia digitala garatzen laguntzen duen testuinguru bat, non teknologiaren erabilera didaktifikatuta dagoen, hau da, diseinatuta dagoen eta ikaslearen garapen integralari begira dagoen. Horrelako mapa txiki bat. Ederki, askotariko pantailak izaten ditugu gainera eskura, ez? Baditugu telebistak, mugikorrak, ordenagailuak, tabletak, smartwatchak. Bada besteak baino kaltegarriagoa denik, mailaketa bat egin daiteke?
ze zaila, nik ez nuke egingo mailaketarik. Ez dakit, adibidez, okurritzen zaitez, guraso batzuk, inguruan bizi dudalako ere bai, guraso batzuk ez dute, mugikorra ez, baina esmargotxa bai, ez? Nola baiteko, esmargotxa ez da hain txarra, hain kaltegarria, ez? Ez dakiz ere esan. Azkenean, nori begira erabakitzen ditugolako, ez? Pantaiak edo gailuak erabiltzea. Askotan nik uste dut, kasu horretan, esmargotxen erabilean, igual pustiko nazor pixkate, uste dut, egiten ditugun autuak gehiago direla gure kontrol beharretik, beraien beharretik baino. Orduan, kontrola, barkatu, kontrola eta erosotasuna ere bai esango nuke, ez? Baita, guztiz. Orduan, badakitu mehan ondagoen, ez? Kontrol sentsazioa da. Baina erosotasunan hemen geldituko naiz, eta joango da hortik, baina nik badaukate nire mugikorrean, berriro ere teknologia, nire mugikorrean, bera non dagoen jakiteko aukera. Ez dakit, nik uste dut hor, harremanetan ez bakarrik teknologiarekin. Baizik eta, harremanetan ere badagoela nola biteko eragina, eta hori iruditzen zait interesgarriagoa ikusteko, ez bakarrik teknologia. Orduan, nik mailaketa ez dakit ez nuke egingo. Ze gero konsola, bideojolasak eta ere badaude oso gaizki ikusita, baina ondo aukeratzen baitugu bideojolasak pina egin dezakegu familian ere bai. Orduan, nik ez nuke mailaketarik egingo, nik neuk. Gaiari buruzko hainbat liburu idatzi dituzuzuk, ezta? Luze eta zabal aritu zera hoietan gai honi buruz, hain zuzen ere, zure lan eremua hau delako, ezta? Bai, hau bada, eta egia da, nire jatorrian kompetentzia digitala egon dela, beraz, eremu formalean, eta hor kokatu izanaz beti, baina poliki-poliki nik uste dut gizartearen beharrei eta nire arduratik, ez? Nik gaiarekiko daukadan arduragatik, joan azpiskat, eremu informalagoetara, edo familiekin, edo lanketa horiek egitera. Eta gaur egun badaukago ikerketa bat martxan, 2015-etik 2025-era bitartean dauden gidak, bidelaguntza egiteko pantailan, erabileran bidelaguntza egiteko gidak, aztertzen. Ikusteko nola ibiligaren garapen bat egiten, ez? Lanketa horretan, bidelaguntza horren ulermenean, eta bueno, igual gako esanguratsuak ikutzen. Ze momentuz, spoilerra da, oraindik ari gara ikerketa egiten, baina momentuz ikusi dugu askoz umea edo aurra askoz gehiago hartzen dela kontuan, lehengo gidetan, oraingoetan baino. Ze zentzutan? Eske, interesgarria da. Bai. Zentzu sozialago batean, esain beste kontroletik baizik eta zaintzatik, eta orain ari gala gehiago, ez dakit nola esan, angustiatik edo ansiedadetik, kontrol behar horretatik, informazio gehiago daukago ere bai, ez dakit, ikusiko dugu ez, aldagai desberdinak daude, baina hasierako gidak oso onak ziren. Ari ginelako aurrari begira, familian zegoen giroari begira, eta orain ari gara gehiago teknologiari begira, kontrol parental horiek nola egiten diren ikusten, ordan ikuspegi igual instrumentalago bat, eta ez hain sozialago, hain humanoago bat, orduan ez denak, baina tendentzia orokor bat izan da, eta, bueno, bazen ikustera zerteten da nortik. Egia da, pantailek arriskua dituztela, eta abantailak ere badituztela, ez? Ezin dugu ukatu, egunerokoan gauzak asko errezten dizkigutela momentu askotan, ezta? Bai. Ia dena klik bakarrera ukitziak, erosotasuna, lasaitasuna, informazio guztira eskura ukitzea, hori guztia ekartzen digu. Zertan jarri barko genuke arreta bereziki? Bai, hau iritzagat, erantzun zaila. Erantzun zaila galdera beharrezkoa, baina hor badauzkagu pertsonaren aldetik benetan garrantzitsua diren gauza batzuk, funtzio ejekutiboak, ez? Funtzio ejekutiboak dira arreta, memoria, kontrolerako daukagun gaitasuna, malgutasun kognitiboa, ez? Gauzak iritziz aldatzeko, eta bar. Ordan, karo, hor teknologien diseinua, ez nazartuko erabilera makarrik, baina diseinua iluna da. Dago manipulatua. Gaituzte hor gure produktua gara, ez? Eta orduan, ekosistema horretan gure arreta bereganatu nahi dute,
nahi dute ez, guk gauzak ahaztea, edo fokalizatzea gauza baten. Orduan, karo, ikusi behar dugu, garapen psikoevolutiboa, da, aurra ze momentutan, garapenaren ze momentutan dagoen ezaugarritza desberdina dela. Eta ezaugarritze horretan behar batzu daude, eta igual, input batzuk ez dira egokiak. Hau da, esageratu ingo dute, baina 4 urteko ume batentzat sare sozialetan egotea ez da egokia. Exageratu esan dut, baina ikusten ditu gorelako egoerak. Orduan, ez dakit noraino esageratu dudan, baina 4 urteko umeak sare sozialetan, bai. Ez dituzte ikusi adibidez, nola da, medikuaren atxeden, itxaron gelan, guraso batek TikTok ematea aur txiki bati denbora pasatzeko, lasai egoteko, horrelako ez, oparitxoak eukitzeko guraso bezala, kakotzen artea. Hori nahi etzai tokatu, zait oporretara jun, eta gozartzeko garaian eukitzia ondoko mailan 2 ume txiki, bakoitza bere pantailarekin, Baita. gozaltzen zuten bitartean. Eta esaten duzu, ez? Familian, oporrak familian pasatzera etorri gara, eta goizetik dituzue hor umeak, ez? Bakoitza bere munduan sartuta, gurasoak beste mundu batean, 4 pertsona 3 mundu, Bai. Eta, bai. Edo 4 mundu. Edo Bakoitza 4 mundu. bai, Edo bakoitza 4 bere- mundu. Hori da, baita ere. Eta, Bai. ez, pixkat, ni pixkat harrituta gelditu nintzen, ez? Inpaktatu egin zidan horrek. Beitu, nik harrituta ez da erabiliko nuken hitza, da pena. Ja, Da bai, pena. baita. Gero, eraberean, paraleloan daukagu, bombardeo bat pantaila txarra dira, baina gero, guraso bezala, badakigu guraso izatea zer dan, nik ere bitxiki dauzkat, eta badakigu zer dan, zeskakizun daukan, gure arreta, gure, ez, etengabeko zera horretan, eta guk aldendu nahi dugu hortik. Baina orain gure momentua horixe da, beraiekin egon behar gara, beraiekin gozatu behar dugu, sufritu behar dugu ere bai, hola da, ez? Bai, bai. Baina badago nolaiteko arresia eraikitzen dugu, hor. Eta arresia momentu honetan teknologiarekin da. Beste momentu batetan, igual, beste gauza batekin izango da, ez dakigu. Baina hori oso penagarria da. Eta arazoa, nik maigainatzen dugu aldera, non dago? Pantailan dago? Bai, neurri baten bai, baina nork ematen du pantaila. Eta ez da gurasoak epaitu nahi ditu dalako. Momentu batean, ziurrenik behar dugu, ez? Deskonexio hori, behar dugulako arnasa hartu. Baina ume batentzat hori ez da egokia. Eta hori hola da. Eta hori, esaten dute ikerketek, esaten dugu honetan ari garenok, guraso bezala ikusten dugu, orduan egin behar duguna, erantzukizunez jokatu. Eta ez da denbora kontua, Nik uste dute, hor aldagai nagusia, eztabaidetan denbora izaten dela, zenba denbora egon behar da. Zenba denbora, ez da denbora, da zer ari gara eskaintzen pantaila batekin. Ze esperientzia ari gara eskaintzen. Ikasteko ze esperientzia, entretenitzeko ze esperientzia. Eta hori egon behar da, oso neurtuta, kalidade aldetik, aurraren momentu eta egoera psikoevolutiboari. Orduan, ez dakit, berriro ere, exageratuko dut, olatz, Bob Esponja. Ez da egokia. Doraemon, genero aldetik dauzka kriston gabeziak. Barkatu bakit, ete benda hola, baina... Bai. Eta zenbat estimulo gainera, ez da, marrazki bizidun horiek. Askotan esaten da, gu txikia ginenean marrazki bizidunak askoz lasaiagoak zirela, erritmoetan eta, baina gaur egun dadana mugimendua, argi aldetik ere izugarrizko aldaketak, garrasiak hitz egiteko, dana da, violentzia, bai. Estimulo batzuk, gero, klaro, igertzen da, kulturalki igertzen da, eta harritzen gara, ez? Jarrera batzuekin, eta gero esaten dugu pantaien errua da. Da, guk badaukagula, guk gizarte bezala, ez dut esaten gurasoak bakarrik. Edukiak egiten dituztenek ere bai. Plataformak gidatzen dituztenek ere bai. Denok daukagu ardura bat, etorkizuneko gizartea balio hietan oinarritzen dalako. Eta hori ez da teknologikoa bakarrik. Ez, orduan, aldagaiak nik hori pixkat aldarrikatu nahi dut. Aldagaiak ez direla kuantitatiboak, denbora, adina, zen neurri ez, da, ze esperientzia nola dauden aurre horiek pantaila ematen diogunean, haserre daude, haserre badaude eta pantaila ematen badiogu,
ari dira asoziatzen, sarratuko naiz eta lasaitzeko dakat pantaila. Ez da hitz egin nire amatxokin edo nire aitatxokin edo nire arreba edo nire tutorearekin, ez? Orduan, beste alternatiba zeintzu dira. Hor badaukagu, zer pentsatu, ezta? Bai. Garrantzitsua da, esan dezu haien ondoan egotea, baina egon gaitezke ondoan, beste planeta batean egonda, ez? Lehen aipatu ditugun adibide bietan bezala. Garrantzitsua da haien ondoan egotea, baina presentzia horretatik eta akonpainamendu on bat eginez, egoki bat eginez, ez? Bai, eske akonpainamendu hori, bidelaguntza hori, beharrezkoa da autonomia garatzen laguntzeko. Eta autonomia nola garatzen dugu? Nik paralelismoa egiten dut beste alderdi batzuekin, ez pantaiekin, kalean egotearekin. Hasieran gurekin daude, txiki-txikiak gurekin, gero eskutik, gero ez, ikusi, monitorizatu beste egoera batzutan egiten dugun bidelaguntza. Eta pantaiekin berdin egin behar dugu, mundu bada. Mundu digitala da. Oiana, deitu dezakegu ozeanoa, deitu dezakegu modu askotan, baina mundu bada, ez? Gero dena da mundu bat, baina badauka bere logika, ordan lagundu behar digu ulertzen, lehengo. Ez dakite, ez dira natibo digitalak berriro, umezurtz digital bihurtza daitezke, ez badaukate bide laguntza hori, ez da? Gero, estrategia garatu behar dituzte gurekin. Zer desegokia gartzen bada, gu eukitzen duen esateko, beraiek ez badira konturatzen, gu esatea, hau desegokia dago galderak egin, kritiko bihurtzeko. Eta jarrera, eta konturatzen basara da, kompetentzia baten osagaiak. Ulertzea, hau da, kontzeptualki ulertzea jakintzak, estrategia garatzea trebetasunak, eta jarrerak, balioak eskaintzea. Orduan, kompetentzia digitala, badago kurrikulumean eta alderdi formalean, baina guk etxetik landu ezakon gauza bada. Beti ere, beraiekin gaude, erosoago da ez egotea. Ez egotea, zuek egon telebistan, edo tabletean edo analakoan, eta ni joango naz bitartean labadora jartzen, tiriri, edo egongo naz horrela. Baina behar dute. Bestela galduta daude, ez dakite. Natibo digitalaren kontzeptua aipatu duzu, ezta? Eta esan duzu ez direla natibo digitalak, baina hori askotan erabili izan da, ezta? Jokabide batzuk edo justifikatzeko, ez? Natibo digitalak dira eta horrekin jaio dira eta aurrera, ez? Dena libre dagoela esateko modu bat ere izan da, ez? Bai, baina arriskutsua da. Ez, ematea jakintzat, ze orduan jasuk ardura zure gain ez daukazu. Dago beraien ardura. Orduan, erabilera txarraren ardura beraiena da. Eta konturatzen bazara, bizigara gizarte baten non gazteak adibidez epaitzen dira denbora guztian. Bereak egiten dut gaizki ez dut egiten ezer, begira ze jarrera, belaunaldi kontu ere badago, bagoaz azten, eta baina zeinek dauka hor ardura? Ez? Orduan, nik uste dut ardura soziala badaukagula, beraiei eskaintzen, adibidez, aizialdirako beste testuinguru batzuk. Hiriak egiteko, ez? Frantzesko Tonucciren ideia berreskuratzen dut, baina hiriak, herriak egiteko aurrei eta gaztei begira. Ez da, gauza teknologikoa ez da soilik, da apur bat soziomateriala, ez? Apur bat. Bestela, galdu egiten gara olako gozetan. Lotura du pixkat, ez? Ardura gure gain hartzeko dakagun, ez? Ez dakit. Oztopo horrekin edo, ez? Gaur egon ematen du pixkat koste egiten zaigula, ez? Gure gain ditugun ardurak hartzea eta beti dena besteen kontua dela, ez? Oso azkar bizi gara. Bai, baina hori beste kontua da, horrek beste solasaldi baterako ere emango luke. Mugikorra hitz egin behar dugu. Gaur badana mazkigu, non edo nonen atal batzuk, eta etengabe atera da atal, guztietan atera da. Zeren gure bizitzako parte bihurtu da, iaia gorputza atal bat izateraino, ezta? Bai, baina funtzio bat euki behar dago, ezta? Pentsatu behar dugu, behitu esan dut lehen kuantitatiboa ez, baina pentsatu behar dugu noiz. Ez dut esaten zenbaki bat, baina aurraren autonomia, aurraren ardura maila begiratu behar dugu, eta hori pertsona bakoitzak daki. Baina egia da sozialki berriro, banoa sozialera, baina batek dauka, bestea dauka, eta nire alabak ez dauka, eta hor bihurtzen da, gatazka kolektibo bat. Eta hor, muga batzu jarri behar dira. Azkenean, egia da, etengabe ukitzea
katxarro bat gure ondoan, distrakzio gune bat, da? Orduan, distrakzio horiek, nik uste dut momentu baterate ez direla behar. Beste estrategia batzu garatu behar dira. Orduan, nik ez dut beharrezkoa ikusten, ez dut esango adin bat, bestela polemiko bihurtzen da beti, baina sozializatzeko oinarrizko gaitasun batzuk euki arte, gutxienez. Mugikorrarekin lotuta altxaburua ekimena sortu da hainbat eta hainbat herritan, ezta? Beste gauza batzuen artean, garrantzitsua delako ere gurasoen artean nolabaiteko adostasun bat egotea, ez? Bestela beti arazoak sortzen dira, honegia baduela, nere gelandenek dakatela, azkena izango naiz, eta horrek azkenian ebai ezin egona sortzen die gaztetxoei, etxean ere arazoak sortzen dira. Mugimendua esan dugu herri askotan zabaldu dela, ezta? Komertzio batzuekin eta ere, hor badaude, ez? Nolabaiteko tratuak eginda, zerbait gertatzen balin bazaie, kalean daudenean edo, umeek eta gazteek izan dezaten toki seguru bat, ez? Sartu eta etxera deitu alizateko, gurasoi deitu alizateko. Zer iritzi duzu ekimen honi buruz? Niri irutzeko zoragarri. Ezta? Basan ordua pizkatez elkarrekin aritzeko eta zaintzaren ikuspegitik. Orduan, nik uste dut, pauso batzuk eman direla, kuantitatibotik batez ere, ez? Zenbat pertsona ez barkatu, zenbat urte izan behar diren, hor dantzan ibilinen, ez? 14, 12, 16, hortxe. Eta nik uste dut urren gurretxa dela gehiago, gurasotasunean zentratzea. Eta bide laguntza hori nola egin, ez? Kolektiboki ezingo dugu nola bateratu, ze familia bakoitza mundu bada, eta hori ulertu behar dugu ere bai. Baina nik uste dut, badala ordua bebai gure ereduan fokoa jartzeko ere. Ze ari gara egiten, ulertzeko txikitatik, hau dela gure gorputzaren atal bat, ez? Ez dakit, hor gabiltza, nik uste dut pausoak emango direla. Baina noski, bada ekimen garrantzitsu eta beharrezko bat. Tira, eta orain jolas moduko bat egingo dugu. Guk egoera batzuk proposatuko dizkizugu, eta zuk esan behar diguzu, ea hor erabilera egokia edo desegokia den. Vale. Lehenengoa. Gure 2 urteko semeari, jatun txarra denez, otordu guztietan marrazki biziduna jartzen dizkiegu pantailan. Desegokia. Ez? Ezin dugu baldintzatu otordua pantailarekiko daukan atxikimenduagatik. Baina askotan gertatzen da hori, ezta? Etxe askotan erabiltzen dira pantailak, nolabait umeak anestesiatuta jaten du, dena jaten du, eta pakea, ez? Askotan otorduak gerra momentua izaten dira, ez? Etxe askotan, eta modu horretan, ez dute gerrarik ematen, ez? Claro, guri esfortzu gehiago suposatzen digu pantaila ez egotea, ezta? Horixe. Goaz berriro gure gana, baina ez bakarrik libratzen dugulako, txek egiten dugulako egoerakin, baizik eta aurrarengan sortzen dugun, ez, asoziazioagatik. Jan pantaila. Orduan, nik uste dut hori arriskutsua dela. Badalako jateko, ez, Euskal Herrian behintzat, jatea, elkarrekin aritzea, hitz egitea, konpartitzea ere badalako. Beste egoera bat, 4 urteko neskatila parkean jolasten ari da eta bere ama harengandik 5 metrora edo mugikorrari begira. Aztertu beharko litzake, ez, egoera. Izan daiteke, amak daukalako nolaiteko ohitura, ez, hori egiteko, eta hor, nik esango nuke, desegokia dela. Baina izan daiteke egoera latz bat dago, horregatik egoera, ez? Egoera latz bat dauka bere familian, eta igual hitz egin behar du bere, ez dakit, bere amarekin, gaizki dagoelako, edo danarako, orduan ikusi beharko litzake. Baina oroar parkea izan beharko litzake bai, partekatzeko. Parkea gogorra da ere bai, Bai, oso. Baina egon behar da, ez, apurtxo bat. Hori da. A ber, beste gora bajarriko dugu. 14 urteko alaba, eskolatik atera da, egun osoa eskolan lagunekin pasadu, eta kalean topatu garenean esan digu etxera doala lagunekin bideodeia egitera. Ja. Ukera egiten ginuen, ez, telefonoz. Joaten ginen etxera da, telefonoz 2 ordu, ez da? Berdina da, paralelismoa berdina da. Baina egia da, berreskuratuko dut lehengo ideia.
ze aukera dauka, ez? Gazte horrek kalean bere lagunekin aritzeko, ez? Badauka gaztetxoko bat, badauka eguraldiak gora bera, badauka gaztetxoko bat, badauka ez dut nahi izan estraskolarrez bete behar ditugula agenda guztiak, hori ere ez, baina nik uste dut pentsatu behar dagoela aisialdian dituzten alternatiba analogikoetan, ez? Zen beste pantaietan, orduan, igual ez dauka besterik. Eta orduan ez duke esango egokia denik, ze, bueno, beste gauza batzuk egin beharko lituzke. Baina testuingurua zer, ez? Bai. Beste bat. 8 urteko ume badugu, eta 2 irteera dugu. Beraz, pentsatu dugu, mugikorrean behiratuko dugula, ea euria egingo duen edo ez, ze erropa eramango duen erabakitzeko. Bale, mugikorran iria da? Gurasoarena da, bai. Ni gustatzen zait erabilera hori. Eredua delako, informazioa kontsultatuko dugu, baina gero erabakia guk hartuko dugu, ez? Inkluso berari pasadieza jokegu ardura. Interpretatu, ez? Hau da informazioa eta zuk gero zer egingo dozun. Baina, hori da, ez dakit, minutu bateko gauza edo 2 minutuko gauza asko jota, orduan. Eta inkluso irakurri, ez? Euskalmeten sartu, irakurri iragarpena, irakurri, zer jartzen du, orduan. Irakurketa idazketa, ulermena, ez dakit, igual didaktikotik behiratzen ari naiz, baina nik uste dut, ez, erabilera horiek badaukatela, plus gehiago lehen esan dugu moduan, minusa baino. Beste gauza batzuk lantzeko aukera ere ekartzen dutelako, ez? Bai. Tira, eta azkeneko egoera, 7 urteko semeari smartwatcha erosi diogu, asko gustatzen zaizkiolako, eta gu ere, lasaiago goten garelako, ez? Deitu eta badakigu non dagoen. Hau ere, lehen aipatu dugu, pistaren bat eman dugu aurrerago. Nik neuk, gero egoerak egoera. Nik ez nuke egingo. Ni 7 aretxabaletan bizi naiz, 7.000 biztanleko herri bada, Euskal Herrian bizi gara, segurua da, ez dute behar. Herri txikietan batez ere, normalean gutxi gehiago denok ezagutzen gara, ez? Eta ondoan izango duten norbait, ez? Lehen aipatu dugu Altxaburua ekimen hori, izan liteke taberna bat, izan liteke komertzio bat, izan liteke parkean ondoan dagoen edo norrez. Gure gana jo eta gurekin harremanetan jarriko dena umeari zerbait gertatzen balin bazaio edo zerbait bar balin badu, ez? Hori da. Eta hor nostalgiara jotzea ez dago gaizki. Osea, guk ez genuen behar. Eta moldatzen ginen, ez da, biziri gaude. Bai, biziri gaude, ez dakit, nik uste dut nahiko ondo. Orduen, nik ez nuke egingo, eta baina erabaki kontziente bat izan behar da. Ze, bultzatzen gaitu, ez, egoerak, ez inkluso guri mugikorretan azaltzen zaizkigune kukiek diela eta iragarkiak eta agertzen dira. Eramaten zaitxu horretara. Orduan da, oso modu kontzientean erabaki hartzea, hau behar dugu, galdetu ere buruari eta esan ez dugu behar. Eta gainera, hiri handietan ere, Altxaburuako ekimen hori badago, zenedot, eta gero oso terminotan mugitzen dira hiri handietan ere, orduan, ez dakit, ni saiatuko nintzak eta aldarrikatuko nuke hori ez egitea. Etorriko dira beste momentu batzuk. Adibide guzti horietan adina, ez? Adina ipatu du, adinari garrantzia eman diogu, badu garrantzia adinak, ez da? Bai. Erabileran. Bai. Eta hori da lehen esan dugun garapen psikoevolutibo hori, ez? Ez dakit zuri tokatu zaizu nolatz, baina badaude edo egon dira guraso batzuk, 2 urteko umeak oso ondo daki erabiltzen, mugikorra, YouTube sartzen da, badaki, ez daki zer, ez da beretzate testu inguru egokia. Ez du jakin behar hori. Ez du behar. Ez zaio tokatzen oraindik hori jakitea. Ez zaio tokatzen, osea, heldutasun kontua hor dago, ez? Heldutasunagatik gauza batzutan, eta danoi pasatu zaigu, ez? Nahi izatea irtetea gaueko 3 arte eta esatea, ez zaizu tokatzen. Orain ez da zure momentua etorriko da, eta gero etortzen da, igual ez zara urteten. Hori begisa da. Bai. Baina, orduan, momentua respetatu behar da. Eta oso garrantzitsua da hezkuntzari dagokionez. Bestelari gara, tokatzen ez diren gauzak eskaintzen. Eta hor, gauza gertatzen dira. Eta esan duguna, balio aldetik, inputa jasotzen dituzten estimuluak batzutan ez dira egokiak. Orduan,
guazen errespetatzera. Danak dauka, ez? Sukaldatzen dugunean bezala, dauka bere momentua, eta gu gara sukaldari, edo txef, edo ez pintxe, prozesu horretan, arduratik, berriro. Ederki ba, Maia, mila esker gaur gurekin izateagatik, argi gelditu zaigu, garaian garaikoa behar duela, ezta? Eta testuingurua hori da. Eta testuingurua kontutan hartzea ere oso garrantzitsua dela. Bai. Hobetu ulertu dugu, pantailen erabilera nondik nora egin barko genuken, ez? Erabilera egoki bate egiteko. Eskerrik asko, berriz ere gurekin izateagatik. Eta zuei ere mila esker gaur gurekin izateagatik. Non edo non, hurrengoan ere hemen izango gaituzue. Aio!